Gure inguruan gertatzen dena kontatzen diguna, 0 kilometroko informazioa ematen diguna, ez, herritarroi. Eta eragilei dagokienez, esango nuke plaza dela. Hitzak lekua egiten diela, beste toki batzuetan igual lekurik izango ez duketen edukiei eta sorkuntzei, eta hitzan badaukate bere tokia. Orduan hori guztia euskeraz ematen digu. Orduan iruditzen zait referente garrantzitsua dela. Eta euskararen inguruan komunitate sortzaile ere bai. Testu ingurua da 2003koa, ez? Egunkariaren itxieraren testu inguru hori, hor sortzen da hitza. Eta egia da, momentu hortan dagoeneko bazegon nahi bat eta gogo bat bertako tokiko informazioa aterki batenpean edo sartzeko. Bazeuden, herrietan bazeuden hainbat hedabide txiki edo esango dugu, euskarri diferentetan, baina bakoitza bere aldetik. Eta hor, egosten ari zan ja, nola egin, aterki beraren pean, tokiko informazioa, leku desberdinetakoa, hor biltzeko. Eta nik uste dut, egunkariaren itxierak ekarrizun elkartasun moldea, ekarrizun babesa, eta nik uste dut horre guztiak igual azkartu egin zuela prozesu hau ere. Egunkaria itxi zuten, baina berria egingo dugu, eta gainera tokiko informazioa indartuko dugu eta bultzada emango diogu. Eta orduan, kasikaldi berean sortzen da berria alde batetik, eta bestetik aterkia handi horrenpean hitza izeneko aurretik Lauhaizetara aldizkariak egindako bidea nolabait, 80. hamarkadan sortzen da. Eta, egiten du bere lekua bilatzen du herrian, ez? Eta orduan, hitza sortzen denean eta nolabait Lauhaizetara desagertu, hori, guretzat Lauhaizetara gure proiektua zen, bat egin genuen hasieratik, eta proiektu hori desagertzen denean, besteak hartzen du bere tokia oso modu naturalian. Hitz batean esango nuke gertutasuna. Bertakoa kontatzen didalako, bertakoek kontatzen didazuelako, bertako hizkuntzan kontatzen didatelako, eta hori ez dit ematen beste inork, hitzak bakarrik. Orduan, zaindu beharreko altxor bat.